Arratsaldeon, ekitaldi xume bat egiteko asmoa dugu. Nolabait ere gure agurra Hipolitori eta bere alabari ere hemendikan zorioneko mezu bat. Zetik gaur zoriontsua gea, ziklo bat itxi zaio familia bateri. Bere sufrimentuak eta zeuzkan zauriak desin dugu iztea, aita bilatu dudako. Gure Berasategi jaunak, hemen, eukidugu urte luzez, ez dakigu nundik, badakigu nundik etorri edukarri zuten, ondaretatik, bino ez dakigu nun fusilatu zuten. Izan ere, iragorrin izan zitekeen, edo hemen, Kanposantuko paretan garaiaietan ere hiltzen zituzten. Gauza da Oiartzunen akabatu zutela eta urte luze hauetan zorionez Oiartzuarrok oroimenarekin dakagun konpromisoa hartuta zaindu ditugu 77tik honea korporazioak garaiaietan egin zuen, bueno, agindu zuen egitea hemengo monumentoa, hemengo hilobi handi hau, erraldoi hau eta urtetik urtera mantentze lanak eta zaintza lanak egin ditu. Horregatik, katintxiki bezala, eskerrak eman berdiogu Oiartzuar guztiei, egin dugun lanangatik. Ze oroimena ezin dugu ahaztu. Esaten dute eta egia da, ahaztutzen duen herria bere oroimena, herri hori akabatuta dagoela, eta ezin ditugu olako gauzak ahaztu ezta gutxiek ere. Jakin ezazuen, hemen orain momentu honetan beste 27 gorpuzkin ditugula jakin gabe nortzuk diren, eta udalak eta katintxikikin batera hartu zuen iniziatiba izan zen, hau ezur guztia bekatera behar zirela eta katalogatu edo gutxenean laginak atera eta jakin zeintzuk ziren edo saiatu. Eta hortan jardun dira ere Arantzadikoak, hemen daude, lan horretan eta orain arte pertsona bat, Hipolito batera da, hemen ezagun. Horrek esan nahi du esperantzak baditugula. Izan ere Oiartzuar desente daude oraindik desagertuak, ez dakizkigunak nun dauden. Gure Aitonaren kasuan ere Hondarretatik atera zuten Elgarrista guardarekin batera, horrek esan nahi du akaso ere honea akarria izango zela eta hemen egongo dela. Esperantza horrekin bizi gea eta ia lortzen dugun baita ere guk Aitona harrapatzea edo jakitea non dagoen. Aurrera segi aurretik, gauza asko esan dezake, mino, omenaldi xume hau, nahi genuen herriaren aurrean egin, ze izan ere datorren larunbatean uste dut Aldundian egingo dutela beste omenaldi bat, ja instituzionalagoa, mino, nik uste dut, egokia zela eta horrela ikusiarazi digute ere, hemen herrian gure omenaldi txiki hau egitea. Ba, Hipolito Berasategiren ezurrak Oiartzunen gorde direla hainbeste urtean eta hementxe daudela, ez? Eta bai iruitzen zitzaigun, patokatzen zela ziklo hau, zuk ongi esan duzun bezala, ez da izten da familia batentzako, baina bederen familia horrena ezurra guena Berasategi jaunaren zikloaren itxieraaren hasiera hau behar den bezala egitea eta horregatik deialdi hau eta eskerrak zuei etortzeagatik. Astelenean, jakin genunean, Hipolito Berasategiren ezurrak hemen zeudela. Nik bi sentimentu gailendu zitzaizkean, batetik poza eta nolako ez, unkimena, gero Pepi aste honetan entzun dugu, bere alaba elkarrizketetan eta nola unkitzen geran, ez? Berak bizi osoa pasa duelako aitaren bila, eta 86 urtekin azkenean topatuko itulako eta eukiko dulako lurperatzeko behar den bezala lurperatzeko aukera, ez? Eta orduan poza. Eta pozarekin batera harrotasuna, baino gaina letra larriz idatzitako harrotasun bat Oiartzungo udalak zuk esan duzun bezala hainbeste urtean, 1976an monumentu hau egin zenetik geroztik urtez urte jakin delako memoria historikoari behar zen garrantzia ematen, jakin delako hemengo ezurrak zaintzen, obrak egin dira hilerria handitzeko, eta beti
eta hemen zaudeten asko zinegotzi eta alkate izandakoak zeate, eta bakoitzak bere momentuan jakin izan du ba, ezur hauek behartzen bezala zaintzen. Eta orduan, ba, bueno, ba, nire eskerrik beroenak, lan hori hainbeste urtean egin duzuenei, katin txikiri ere bai nola ez, eta bueno, ba, memoria historikoarekin lotuta lanean ibili den jende guztiari, eta hemendik aurrera bai Politoren ezurrak bere alabak jasotzea, ba, beste desirarik ez. Eta gaurkoz hori da berri nagusia, baino egia da, ba, asko poztuko ginakela, zuen aitona bezala beste gorpuzkin batzuk ere identifikatzea lortuko balitz, eta beste familia batzuetan dagoen ba, bilaketa, ariketa hau ba, izteko aukera eukiko bagenu ez, orduan ba, gure partetik jakin, orain arte udalak erantzun izan badu, ba, guk ere alaxe egingo dugula, eta gure eskutan dagoena egingo dugula, ba, beste zur batzuk identifikatzea lor daitezen ez. Eta hori izanik, ba, eskerrik asko, etortzeagatik. Lourdes Errastiri pasako diot hitza, Arantzadiko antropologo. Bueno, atzaleon, berriak esan bezala, saiatuko bera, hemendik aurrera, gehiago, lagin gehiago atera ditugu gaur bertan, eta saiatuko bera profil genetiko gehiago ateratzen. Eta ber, lortzen dugun ere, gehiago identifikatzea. Hoi izan bada gure helburua, kostatu da, hau atera, hau lor, Hipolito identifikatzea, baina bera identifikatu ezkero, ja, bueno, animo gehiago daukagu, saiakera gehiago ingo dira, eta bueno, aber berreon beste horren beste ekartzen ditugu ja izen da guztiz bertara, leku ontara.